Beno, goiz honen hirugarren islariarekin, hasiko gara laster, Rosa Ramos, uharri soziolinguistika aplikatua sortu berria, bai, bera dabil zera izen eta marka horren atzean, eta, bueno, Nafarroako tokiko administrazioko Euskala Teknikaria 1989-tik, 2008 batera, lan teknikoa eta soziolinguistikoaren lanketa uztartu ditu. Kaleratutako argitalpenetan eta eskainitako trebakuntza saioetan. 2022ko irailean, uharri soziolinguistika aplikatua aholkularitza zerbitzua sortu zuen. Eta hitzaldiren izenburua atzean irakurriko duzue, belaunaldi berrien komunikazio arauak hobetzeko baldintzak. Itza emago dizut. Eskerrik asko, Oskar. Bueno, eskerrik asko guztiei. Nire gaurko ekarpen honetan saiatuko naiz haur eta gaztetxoen hizkuntza jabekuntza eta erabilerari buruz egin ohi dugun diagnostikoari beste ikuspuntu bat gehitzen. Eta gero, begiratzeko modu horren arabera eskuartzeak planifikatzerakoan nire ustez hartu beharko genituzken oinarrizko baldintza batzuk aipatu nahi ditut. Nolabait, hitzalditxoak izanen ditu bi parte. Pixka bat hori diagnostikoari buruzko begirada bat, desberdin bat, uste dut. Eta gero horren arabera koherentziaz eskuartzetan eta plangintzetan kontuan hartu beharko genituzken gauza batzuk nire ustez, aber zer iruditzen zaizuen. Askotan jardunaldietan eta entzuten denaren arabera eta ikerketan irakurtzen denaren arabera, haur eta gazteen hizkuntza gaitasunei eta erabilerari buruz egiten dugun diagnostikoan adostasun handia dago. Badakigu zeintzu diren gure arazoak. Baina iruditzen zait gero praktikara pasatzen garenean, asko kostatzen ari zaigula, inertziaz ez jokatzea eta helburu berriak planteatzea eta helburuak lortzeko esku hartze berriak diseinatzea. Nolabait, jakin badakigu gauzak desberdintxu egin beharko genituzkela, baina kostatzen ari zaigu eta horregatik pixka bat hor zentratu nahi dut pixka bat ere bai, nire ekarpena. Antzeko zerbait, nire ustez gertatzen ari da formazio programetan. Osea, gaitasun berriak, eduki berriak, ez dakize punturaino eramaten ari garen unibertsitatetara edo formazio gunetara, ez da? Bueno, esan dudana, orokorrean diagnostikoa egina dago, ados gaude, baina nik ekarpentxo bat egin nahi nuen, batez ere komunikazioaren gizarte psikologiatik. Iruditzen zait gutxitan landu dugula, behintzat soziolinguistikak eskatzen du disiplinartekotasun handia, eta ez dakit honi igual erreparatu diogun nahikotxo. Esparru oso zabala da, eta nik eben zertzalada batzuk besterik ez ditut emanen. Orduan, interesatzen baldin bazaizue, adibidez Eduardo Apodakaren urentzat, karritaratutako eta Eduardo Apodakak idatzitako komunikazioaren gizarte psikologia oso interesgarria da. Nik hemen aipatuko ditudan gauza batzuk pixka bat osatzeko eta hobeki ulertzeko. Beraz, diagnostika osatzeko, kontuan arditzagun komunikazio arauen kontu batzuk, bai? Pabloak aipatu den bezala, ongi dakigu hizkuntza ikastearekin batera pragmatika oso bat ikasten dugula. Hau da, hizkuntza nola, norekin, non, noiz aldatu hizkuntzaz, noiz egin sumisioa, eta bar, zeizkera erabili. Eta gauza horiek erabat barneratzen ditugu txiki-txikitatik, ongi azaldu den bezala, ikustezin izateraino. Iruditzen zait, erabat barneratuta eta naturalizatuta dauzkagula ara horiek, eta iaia arnasten dugun airea bezala da, ezinbestekoa, baina ikustezin, ez? Eta orduan pixka bat begiratzen baldin badugu, desautomatizatzen baldin badugu, edo desnaturalizatzen baldin badugu begirada hori, gauza batzuk ikus daitezke. Uste dut Paulak ere aipatu duela,
hasiera batean pentsa dezakegu, komunikazioaren funtziorik nagusiena da, nire burutazioa, nik dudan informazioa, eduki bat, pentsamendu bat, trukatzea. Elkarri trukatzea horrelako pentsamenduak. Baina, bene-benetan, komunikazioaren funtsa edo guretzat garrantzitsuan dena da harremanak eraikitzea, gure harremanak ehuntzea, ezta? Eta gehituko nuke horretan, harremanak eraikitze horretan, hor kokatzen dugu edo jokoan daukagu gure lekua munduan, gure ongizatea eta gure identitate eraikitze hori, neure horrinde batean, eta hori egiteko daukagun tresnarik edo beharko dugun tresnarik behinena edo garrantzitsuena da bat-bateko ahozko gaitasuna. Gure sandezadan bide batez, gure berreskuratze prozesu honetan askotan ahulen daukagun gaitasuna, ezta? Gero gehitu nahi baldin baduzue abizena informala, bai, bat-bateko ahozko informala, hori dugu tresna. Baina nik uste dut garbi izan behar dugula erregistro informalak ez direla helduko ahozko oinarri bat, on bat ez daukagun bitartean. Horrek suposatzen duenarekin. Gero berriro hartuko dut gai hau. Baina nahi dudana da orain esan da, hori, harremanak eraikitzea langintza horretan asko daukagula jokoa, haur eta gazteek asko daukatela jokoan, eta horretarako behar duten tresna, nire ustez bereziki dela, bat-bateko ahozko gaitasuna. Orduan hemen, elebidunak gara, euskaldun gehienok, elebidunak edo eleaniztuna gara, eta orduan, ari gara, hitz egin behar dugu, hiztunak duen gaitasun erlatiboari buruz. Hizkuntzen arteko gaitasun erlatiboa, hau da erraztasuna hizkuntza batean edo bestean. Adibidez, Jurre Basokiaz plazaratu zuen ikerketan iruditzen zait maizuki erabili zuelan erraztasun kontzeptua ekarri zuen lehen planora datu demolinguistikoak beste modu batez irakurtzeko. Eta oso argigarria suertatu da eta iruditzen zait oso ekarpen interesgarria dela, ezta? Erraztasuna edo zein hizkuntzatan moldatzen garen hobeki. Baina ez da bakarrik, nire ustez, hiztunaren mailan, hau da norbanakoaren mailan. Adibidez, hemen eskeman irudian ikusten dituzue bi pertsona, egoera desberdin, personal desberdina, kasu batean hobeki moldatzen da euskaraz eta beste kasuan hobeki moldatzen da erdaraz. Eta holako asko daude, baina galdera da, ze gertatzen da biztun hauek elkartzen direnean, ze aukeratuko dute, ze biek nahiago baldin badute euskara, printzipio, ze egoeraren arabera eta testu inguruaren arabera, baina euskara betxiko lukete, eta biak horezago moldatzen baldin badira erdaraz, joera izanen dute erdararako. Kontrako motivazio oso potentea baldin badute, haien hizkuntza ohiturak aldatzeko, eta bar, jemak aipatu duena. Baina, Makeik aspaldi esan zigun bezala, biek saiatuko edo aukeratuko dute erdara. Zergatik, eta hemen dago ere, ekonomia kontua aurreztea. Biek bilatuko dutelako kanalik simetrikoena. Beti ibiltzen gara simetria bilatzen. Bestea, malkartxoagoa da, zailagoa da, hor arrisku gehiago daude, gaizki ulertuak sortzeko, energia gehiago erabili beharko dugu azalpen gehigarriak emateko, eta bar. Orduan, euskaraz hobeki moldatzen den horrek ere printzipioz, eta hau da arau orokor bat, universala, ez bakarrik hemen, komunikazioaren arau bat, bilatuko du kanalik simetrikoena. Orduan, automatismo hau, kontu naturalizatu hau ere ikusi behar dugu, gure buruarekin egin behar dugu hitz hori da, eta pentsatu zergatik egiten dugu. Baina niri interesatzen zaidana da hemen ikustea, haur euskaldunek ere zergatik horren errez nahiago duten ere gaztelaniaz egitea beste hor batzuekin. Bada, eta geritzen gautorri buruz, bada presio soziala, bada testu ingurua, bada helduongandik ikasitako automatismo batzuk, baina hau ere badago.
eta ez dakit askotan konstientea garen, harremanak jokoan dituztela, mekanismo hauek, ursakon hauek badaudela. Bale. Orduan, horrela laburbildu dut, nik pentsatzen dut batzutan aurrei euskaraz egiteko eskatzen diegunean horrelako gauzak eskatzen dizkiogula. Ez igual guztiak batera, baina bai gehienetan baten bat. Harremanak eraiki ditzatela neko tresna kamutsarekin oraindik ikasten ari dira, batzuek badakite gehiago, beste batzuk gutxitan, baina batzutan ondoan duten tresna bikain hori alboratu eta tresna erdipurdiko batekin moldatzea. Harremanak ez bakarrik ideiak trukatzeko, harremanak eraikitzeko. Edo eskatzen diegu simetriari, lasaitasunari, eraginkortasunari uko egiteko eta gaitasunen arteko desorekari eusteko. Erreza. Eta hirugarren oraindik aipatu dudan kontu bat. Eta da, azoka linguistikoak ezarritako arau sozialen aurka matxinatzeko eskatzen diegu. Hau da, eskatzen diegu hizkuntza nagusien aldeko arau sozialen kontra egiteko. Eta ez da txantzetako kontua. Bourdieu soziologak aspaldi aipatu zituen kontzeptuak adibidez azoka linguistiko edo indarkeria simbolikoa. Eta nik uste dut esan naizena horrekin bazen nolabait hiztunen artean banatzen dela kapital simbolikoa, prestigio azken finean, eta hor arau oso zorrotza eta oso gogorra daudela hizkuntza nagusien alde. Eta orduan, hori gainera ikuste zin pasatzen direnak. Baina hizkuntza prestigio hori gabeko hizkuntzen alde egiten dugunean, zigorra jasotzen dugu. Osa, bada, orain arte aipatu diren kontuak, Paulak eta Jemak aipatu dituztena, baina igual beste ikuspegi batetik, ezta? Eta orduan, aukeratutako hizkuntzaren arabera, edo hizkuntza beraren barneko hizkeraren arabera, hautatzen baldin badugu hizkera bat edo beste bat, jasoko dugu, edo aurre jasoko dute pastelaren zati handiago bat edo txikiago bat. Hau da, zentralitatea edo zentrotik kanpo geratuko dira. Eta hor zailago izanen dute, haien harreman guztiak eraikitzea, haien identitatea, haien dena, ezta? Iruditzen zait horrela ikusita gehiegi ezote diegun eskatzen aur eta gaztetxoei. Baina buelta eman da, pentsatu dezakegu, orduan egin behar duguna da, ahozko gaitasun komunikatibo onak eman, eta hala ere, ahozko gaitasun komunikatibo onak izan da ere, egoera deserosoak luzerako behintzat izango dituzte, orduan horiek kudeatzeko motivazioa elikatu behar dugula. Pixka bat, hori izango litzateke errezeta momentu honetan. Onaino pixka bat, diagnostikoa, azken finean, dakizkigun gauzak dira, gaitasun falta, erabilerarako arazoak, eta bar, baina igual beste perspektiba batekin. Hori zen pixka bat, nik gaur ekarri nahi nuen kontu bat. Eta bestea da, lehen esan dut, baldin badakigu hau, eta hau horrela baldin bada, az gaitezen, igual gauzak beste modu batez egiten, edo pentsa orain arte egiten duguna egiten baldin badugu, badakigu zein den emaitza, saia gaitezken beste gauza batzuk egiten. Ursakon samarrak dira, eta ni hala ere, ausartuko naiz ideia batzuk proposatzen, berea gero zer esaten didazue. Hau da, diagnostikotik eskuartzen praktiketara pasa gaitezen. Lehenengo ideia bat. Ahozko gaitasuna erdigunean. Euskara ikasteko baldintzak aldatu behar direla uste dut. Ahozkotasuna sistematikoki landu behar da, hizkuntzako ibilbide osoan, ez bakarrik aurre hezkuntzan, ez bakarrik murgiltzeko lehenengo urteetan. Eta ikasleak noizbenka ahoz azalpenak ematen jartzea ez da ahozko gaitasunak lantzea, egin behar da lan sistematikoa eta planifikatua. Badaude teknikak eta metodologiak horretarako eta horiek integratu behar ditugu hezkuntzan eta irakasleen formazioan. Noizbait, erregistro informalekin amestu nahi baldin badugu,
prebio badaukagu, eta da ahozko gaitasuna. Horrekin lotuta bi gauzatxo. Euskara ikasgaiaren didaktika institutoan aldatu behar da, berrikusteko premia larria dago, uste dut ados egonen zaretela, salbuespen jakina, hori argi dago. Eta ikasle guztiak, beti esaten da, irakasle guztiak dira hizkuntza irakasle, ez dakit nik, igual ez dira hizkuntza irakasle, baina komunikazio irakasleak direla oso garbi daukat. Denak dira komunikazio irakasle, praktika batzuk transmititzen dituztelako, pragmatika bat, arau batzuk, eta komunikatzeko gaitasun batzuk landu ditzakete edo ez. Bueno, hori lehenengo ideiarekin. Bigarrena, esan dut, ez da, gazte eta aurrek beharko dute gure ingurunean eta gure komunitatea minorizatua delako, deserotasuna kudeatzeko, bueno, gaitasun bat, praktika bat, asertibitatea, deitu nahi zuen bezala, por supuesto. Orduan iztun ongi informatuak behar ditugu eta motibatu behar ditugu gazte, aurrak eta gazteak ere bai noski edukiak, haien gaitasun kognitiboaren arabera egokituak dudari gabe. Baina hemen, nire ustez, gauza ohar bat esan behar dugu, eta da, mesedez ez irakatsi soziolinguistika. Soziolinguistika guretzat da. Nik paralelismoa egiten dut pedagogiarekin. Osa, pedagogia ikasten dugu fakultatetan, gero, hezkuntzan aplikatzeko, jakiteko beki gauzak didaktikaki nola egin. Baina ez dizkiegu aurreta gaztei pedagogia kontzeptuak irakasten. Soziolinguistikarekin berdin. Soziolinguistika guretzat da. Hobeki asmatzeko moduak haiei tresnak emateko munduan ibiltzeko, munduan hiztun zoriontsuagoak izateko. Bueno, hurrengo gauzatxo bat. Gune seguruak erabiltzeko eta ikasteko. Badakigu, eta esan dugu, hirurok uste dut, hizkuntzen erabilerako arau orokorrak hizkuntza nagusien aldekoak direla, eta indarrean daude leku guztietan, baita eskolako jolastokiko jolastokian ere. Oso interesgarria egin zait, Galiziako irakasleak Rodríguez Carnotak egindako ikerketa, gogor samarra egia esan da, baina berak esaten zuen, edo hitz egiten zuen, eskolako patioko jolastokiko azoka linguistikoaz. Hor, batzutan arabak direlako gogorrak baita krudelak ere, eta horre, ez dugu idealizatu behar, hor gauza asko gertatzen dira. Eta orduan nik uste dut, helduen zaintza helduen esku hartzeak egin behar ditugula, erabilera esparru horiek izan daiteke eskola edo izan daiteke herriko jolastokia, berdin zait. Osa, haien espazioak, erabilera espazio seguruak, gune seguruak izan daitezen. Eta honekin lotuta beste ideia bat. Uste dut, azpimarratu behar dugula, hizkera guztiak zilegi direla. Eta ez dugula zailkapenik egin behar. Batzutan erabiltzen dugu kontzeptuak, hiztun berriak, eta lauko kontzeptuak egia esan da ikerketetan edo inkestetan eta beharrezkoak ditugu. Kategorizazioak egin behar ditugula, kategoriak behar ditugula, datuak ubeki ulertzeko, garapenak eta evoluzioak ikusteko, bale, ados. Baina hori nik uste dut zaigula komeni sozializatzea, ez dugu kalera ekarri behar. Azken finean, iruditzen zait, azken bolada honetan behintzat horrekin kezka daukat, ari garela gureko hizkuntza komunitatean botere eta kapital simbolikoa modu desberdin batez banatzen batez ere gazten artean. Hau da, prestigioa. Segun zeizkera erabiltzen duzun, euskalkia bai, ez, plastikozko batua, ez dakizer, badakizer, movida horrekin guztiarekin, ari gara lehenengo, bigarren eta hirugarren mailako hiztunak sortzen. Eta ez gaude hiztunak usatzeko moduan. Hau da, horiek nik uste dut denak eutxi, erakarri eta ongi tratatu behar ditugula, haien historia linguistikoa izan dela edo zein, berdin da, baina prestigiatu behar ditugu denak, gaitasun, izanen dute batzuek gaitasun gehiago edo gutxiago, baina ez hizkera beraren arabera. Hori beste kontu bada. Orduan gune seguruak erabiltzeko eta ikasteko.
beste kontu bat, hizkuntza komunitatearen anemia simbolikoa sendatu. Noski, kulturaren bidez. Iruditzen zait, askoz gehiago landu behar dugula sakonago kultura orokorrean. Kulturak koordenatuak ematen dizkigu munduan kokatzeko, mundua ulertzeko, esaztu gizakiok animalia simbolikoak garela eta simboloak behar ditugula, ulertzeko inguruan gertatzen zaiguna, eta horretarako hizkuntza eta kultura behar dugu. Orduan, apunte txiki batzuk, asko hitz egin daiteke honi buruz, eta askotan hitz egin dugu, bada pixka bat bilduma egiteagatik, baina batez ere, haur eta gazteek iruditzen zait behar dutela kultura garaikidea, bai, erreferente garaikideak, dudari gabe, baina tradizionala ere bai. Simboloak hor daude, horiek eraldatzen, eguneratzen, dena behar dute, denetatik behar dute. Aldela, indartu sormena kontsumoa baino gehiago, nire iritzia, zakiz eritzen zaizuen. Eta tarte guztietan, ze askotan, nahiko txukun egiten dugu txikiekin, produktu asko ditugu, eta benetan hizkuntzarekin batera, kultur, trasbase, transferentzia, kulturik nolabaiko testu ingurua ematen diegu, baina gero adina doazen aurrera, hori lausatzen da, eta benetan batzutan DBH-ren garaian basamortua da, euskal kulturaren orduan hor, detektatuta daukago arriskua eta argigorria hor aspaldi, baina zaila egiten zaigulen esan duan bezala, betiko inertziak baztertzea eta beste modu batez hitz egitea. Aisialdiari dedikatu nahi diot tartetxo bat, eta esan aisialdia zin dela izan besterik gabe, aisialdia euskaraz. Zerbait gehiago behar dugu. Behar dugu, helburu komunikatiboak izango dituen aisialdia, eta horretarako hezitzaileak formatu. Eta ez da erresa, hezitzaileen artean, nolabait lanean dauden denbora aldaketa handiak egoten dira, baina nik uste dut ere ahalegina egin behar dela hezitzaileak ongi formatzeko honetan. Eta zergatik aisialdia, euskarazko aisialdi antolatua nolabait, estrategikoa izan daitekelako guretzat. Zergatik, badituelako, nire ustez, egoera aldatzeko behar ditugun osagai guztiak, batetik. Bertan, harremanak benetakoak dira. Ez dira simulakroak, zentzua dute berez, harremanak eraikitzen ari dira hortan. Bai? Esan dugun, harremanen kontu hori. Aisialdia, ahozko komunikazioaren erresuma da, hori ez dira zueukatuko, ahozkoa. Eta gainera, nolabait, euskaraz egiteko arau adostua dagoenez jarduera horietan, badakik gero betedaraztea beste kontu bat dela, Baina, printzipioz, horretarako jarrita daude aurreta gazteak, hor daukate entrenamendu, gimnasio bat, entrenamendu leku bat, aurre egiteko komunikazio arau orokorro hoiei, hau da, bazterrean utziko dut, edo albo batean utziko dut, nire tresnariko berena den gaztel erdara, baina badakit hontan, trebatzen naiz desoreka hoiek kudeatzen, alderdi nolabait gogoratu asimetriarena, bai, bide kanal simetrikoetan ibiltzen baldin naiz gero eta hobekin moldatzen naiz, hor entrenamendu leko bada, hezitzaileen laguntzarekin jakina. Bale, eta azken kontu bat, beharrezkoa dugu helduon trebakuntza, hori aiatera da, aurretik helduon trebakuntza eta kontzientzia hezkuntzan, aisialdian eta familian. Irakasleen formazioa lantokietan eta irakasle gaiena, oda irakasleak izango direnena fakultatetan, ikuspegi honetatik, aisialdiko ezilena, esan berri dut, eta familien motivazioa noski eta jarrera aktiboa eta konpromisoa. Hori da gutxi gora bera nahi nuena, amaitzeko ideia bat, pixka bat errepikatzea, bada ere, hizkuntzen kotizazio merkatuak oso baldintza gogorrak ezartzen ditu, eta ezin diegu eskatu haur eta gaztei buelta eman diezaioten horri bakarrik.
Osea, hori pentsatu behar da nola egin gozoago, bestela ez dute eginen eta gertatuko zaigu, orain gertatzen ari zaiguna. Hoiek, nahiz eta ez ikusi, nahiz eta arnasa bezala naturalizatu eta ez ikusi, lege hoiek hor daudelako. Eta ari dira eragiten denbora osoan. Eta komunikazioa soziala da, eta nik uste dut arazoak, arazoi irtenbideak bilatzeko bidea ere komunitario izan behar dela, soziala izan behar dela. Gure gizartean askotan daukagu joera arazoak edo konponbideak kokatzeko pertsonaren mailan, maila individualean, baina iruditzen zait arlo askotan ikusten ari garela arazo hauek sistemoikoak direla, egiturazkoak direla, eta soluzioa ere etorriko dela lanketa komunikatariotik eta guraso taldeak, eta askoz gehiago esan duena da, esparrua edo eremua pixka bat landu behar dugu denon artean, haur eta gazteek ingurune edo testuingurune abegikorragoa izan dezaten aldaketak sortzeko. Bestela, horrela pixka bat geratuko gara korapilatuta orain daukagun egoera honetan, ez? Eta, ongi denboraz, ez? Listo.